Bueno, kaixo garazi, kaixo entzule maiteo, ikusle inkluso matematikoa egongo da. Ikusten duena. Zakigu. Zema zaude? Ongi, esango nuke aurrekoan baino lasaiago natorrela. Esango nuke. Vale. Esango nuke, bai. Bai, azaroaren hasiera hau entre Halloween, ia gaude All I Want for Christmas, tarte horretan, nago pixkat. Bai. Ja, bai. Ba, baitu. Pues horrela da, azaro. Bai, eta gauza jatuko naiz, aurreko programan oso modu xelebrean moztu omen nuen amaiera, ezta? Presatzen nuen, de repente, garazik esan zuen. Agur, bueno, agur. Bai. Gaur ez duteuki egun luzea lanean, eta horrek agian lagundu dezake. Tengo que decir. Beitu, ni igeri egiten egon naiz. Gaur goizean, ja mudean sartzeko, itxasoan barrena joateko, así que, pues nada, gogoak ditugu, zai zer bagiago esan nahi duzun, gogoak ditugu gaurko gonbidatua hemen izateko, así que aurkeztuko dugu, ez? Edo zerbait kontatu nahi? Ez, bai. Bueno, gauza da, egon naizela hasieran egiten dugun espitxo hori osatzen edo zakit, bai. Eta eskerraiatu naiz, eta ezin izan dut, lo voy a decir, no? Bai, haserretzeko gauza asko daude, haserrerik ez zaigu faltatzen, internazionalki eta lokalera joan da ere fasismoa, rasismoa... Kasi naiz horrekin. Puntx. Osa, komunikabideetan ematen ari den, ez dakizu, osa, pizten duzu eta dago desinformazio puntu bat, eta justa horreko gunean podcast bat entzun nuen, eta eske ez diot bomboa eman nahi, pero es que es tan tonto, osa, Iker Jiménez, lo voy a decir. Bai. Es que lo voy a decir. Tipo, me parece muy bien, contatzea, ez dakit, pues Andresitoren historia, que si las caras de Belmez, lo txate te lo compro, egon naiz hor, sentitu dezaketor energia raro dagoela, pero te has pasado. Egon naiz, gauza batzuk ikusten, aurreko gunean buklean sartu nintzen, ez dakiz emat pestaña zabaldu nituen ordenagailuan, talentu batean, esan Garazi, te estás volviendo crazy, le estás dando demasiado protagonismo. Bai, baina es que es un pequeño psicofastist. Ez da, que desango dut. Bastante fastist. Tonto. Ez dugu jarriko ziko horretan ardura. Fastistean bai. Es que gainera gaztizarra da. Es que llega al alma. Deshonra, es que benetan. Eta esango dut, botako ditudala, y lo voy a hacer, zure liburuak. Botako ditut. Fansa izan nintzen, txikitan, gura, eske, botako dut hau, nire... Lo voy a decir, gatazka haundia zen nire etxean irakurketaren puntua. Pues irakurri bar genuen, euskeraz, gazteleraz, eta inkluso ingelesez, ez? Eta, que no haya forma, eske, erosi ziaten Bambuloren liburu bat. Eta ez nuen irakurri, orduan hasi ziren Iker Jimenezen liburuak oparitzen. Eta, mudantza batean agertu dira kaja batean. Eta, tia, eske no se podido tirar. Baina orain botako ditu. Hombre, arrazoirik ez da ditzu falta, badago debate bat kanzelazioaren inguruan, baina nire ustez oso kanzelablea da, bota ditzakezu, eta pues hemendik gonbidapen bat Gasteizko pertsona non grata bihurtzeko. Zakin nari eskatu bat zaila, pero bueno. Bueno. Ya está, eman diogu protagonismo gehiagi, 5 minutu. Baina, bueno, jende asko ere ez ditugunak beraien izena bizenak bota, eta ez ditugu botako, pues antzeko dabil, eta bueno. Eta hori bota dut, eske nator, pero gaur, en plan, vengo, que lo doy. Hori, kanpoko jendearekin, baina gero daukat ere, como, aste hauetan, pasatzen ari zait pixkat, komunikazioaren kontuari buelta asko eman dizkiot, nola komunikatzen garen, zer esan nahi dugun, zerrez, nola, norekin, ez dakiz zer, eta zerrenago, osea, ari gara, como, perversio puntitu hor arraro bat egiten, que si te cuido pero no te cuido, hau, sakondu genezake gehiago, baina
Mesedez. Zaintzaren izenean egiten dituzuen alegatoak eta gainera eskatzen ez ditugun momentu horietan, da igual... Bai, suélteme el brazo. Apunto, adibidez. Apunto? Ez dakit. Vale. Bueno, lehenengo letra da alfabetua. Enagoa zer pertsona batekin konkretuki, edo bai? Baina, bueno, como kontuz. Depende ez derrago daukagu, norekin hitz egiten dugun, bueno, hori zaindu behar dugula pixkat. Eta hau esan daia lasaiago geratu naiz, nentorren como hor kotxean ahi, voy a matar a alguien. Duela 5 minutu esan dit, ez duela esango eta ez dela sartuko, baina bueno. Sartu naiz. Eta, pues hori. Somos gente de contradicciones. Baina, bueno, pues hori, argi daukagu, hau ez dela bidea, ez modua, ez ezer, eta elkartasuna ez dela, o sea, geldiezina dela, vamos, faltaría más. Lo has dicho. Punto. Vale, eta hau esan naia, sarrera potentea eginda. Nore torriko da gaur? Gaur gonbidatu zoragarri bat dago. Dator, incluso. De hecho, hemen dago. Ez duzu ikusten, baina guk bai. Eta, bueno, gaurko gonbidatua mendialdeko ibaietatik dator. Mendialdean ere. Zehazki. Mendialdean ere ez da. Jendea existitzen dela, oza, dago hor como gauza bat. Bai. No? Araba existitzen da, eta incluso Gasteiztik aratago, Araba Gasteiztik aratago. Ez naiz akordatzen, baina duela gutxi, eta hau, igual, lagun batzuekin hitz egiten ateratzen Arabako herri baten izena, La Peña, evidentemente, era gipuzkoana, nola ez. Ez que, hau, gero benetan, da broma rekurrente bat, baina pasatzen den zerbait da. Eta, ez que zutu loitzen zein zen herriaren izena, eta era como, pues eso estará. Pues estará, estaba en Araba. Bueno, Araba zoragarria da. Bai. Eta hemen beste gauza batzuen artean. Araba defendatzeko, Araba oso posizio politan usteko, eta bar, etorri da gure gonbidatua, hori maestutik, Mondragon Unibertsitateko irakaslea. Crossfitera hoia, eta gaur egun harri jasotzailea. Plazatik aratago ere, Euskadiko emakume txapelketan parte hartzen lehen arabarra. Eta nor da pertsona hori? Sara Jimenez de Aberasturi. Abizen apur bat konpartitzen du pertsona non grata batik, baina asko zebera da. Si lo digo. Nik esan beharra dukat ere, abizen hori badaukadala nire abizaren artean ere. Jimenez edo Jimenez de Aberasturi? Bale, baina ez da dira gauza. Ja, ez da berdina, hori egia da, esan. Nik beti esaten dut, nire ikasleak batez ere konfunditzen direnean, bueno, nire lehenengo egunean beti esaten dut. Jimenez ez, Jimenez de Aberasturi. Dik ezi. Hau da, irureta goiena ez da irureta, da? Irureta goiena, ez? Pues, Jimenez de Aberasturi. Bai, honen inguruan Josunerekin aritu ginen. Bai, aspaldi programa. Egia esan, uste dut gure gonbidatu gehienek abizen konposaturen bat behitzan. Sentitzen naiz pixka diskriminatua, zentzutan. Beste abizen batzuk ditut, baina konposatuak gutxi. Bueno, pues ongi etorri Sara. Ez dizugu presiori jarri, aurkezpenarekin, nada. Zemo osatoz. Oso ilusionatuta, ez dakit, sentitu naiz oso importante hona etortzen, ez dakit zergatik. Agian pertsona batzuk egon direlako hemen eserita oso garrantzitsuak direla. Agian. Egongo zara hoien artean? Zure bat, Sara. Bueno, Sara, lehenengo, hasi baino lehen, ze ondo altxatzen dituzun herria, arabarra izateko, ez? Bueno, arabarra izateko. Pasatu zaizu horrelakorik? Bueno, horrelakorik ez dakit, baino bai badiruela beti bagarela jerarkiako azkenak. Ez? Eta arabar bat egotea beti dela nola, ez dakit, arraroa. Fetitxe bat dago. Bai, goratzen dut adibidez, Euskadiko txapelketan espikarrak aipatu zuela. Bueno, aurten badugu hemen, arabar bat, napar bat, gipuzkoar bat, bizkaitar bat, hori nola, anekdota bezala. Wow. Eta eske, kontua da anekdota dela. Baina, zergatik, ez? Zer dago horren atzean, eta gero ere, bueno, beste gauza batzuk pasatu ziren, ezin lapaet ere erosoak izan. Baina. Eta beti berdinekin gertatzen direnak. Baina. Ba, bueno, gora da, joder. Hori. Bai, esan behar dugu, beste behin. Gora patata. Bai. Gustatzen zaigu hemen arabar bat eukitzea. Osa, guretzat da
ere puntito bat, ez? Zerako arabarra gainera. Sara, nola heldu zinen herri kiroletara? Kontatu aldi guztu pixkat? Ba, beitu. Nik uste bizitzan dena gertatzen dela arrazoi batengatik. Ba, ni herri kiroletara llegatu nintzen, ailegatu behar nintzeleko. Izan ziren nola, hori, koinzidentzia asko. A ber, lehenengoa da, maestun etxe bat izatea, ez? Edo, egia da ni maestuarra erdi gazteiztarra naizela. Beti, herri kirolen munduan beti esaten dut maestukoa naizela, ze maestu eman dit aukera herri kirolen munduan sartzeko. Ze izan ere nire auzokidea da Kerman Pere de Heredia, eta bere izan da Euskadiko txapeldun askotan, errekorra asko utzi ditu, txingai da iruten, eta gero ere ibilita sokatiran, trontzan, eta bar. Eta orduan nire herriko pare batek entrenatzen zuen berarekin bere garajean. Eta nire ama oso ondera maten da berarekin eta bere bikotearekin, eta nik crossfitean nenbilenez eta nire eman esatzen, eta zergatez ez zoaz noizbait probatzera. Eta joan nintzen ara, eta lehenengo egunean egin dituen bakarrik 7 plaza, eta esan nuen, ze gaizki. Nik jarraitu behar dut honekin, ze gehiago egin behar ditut. Eta hortik, eta orduan bere garajean entrenatzen, ze hori, nil hasi nintzen txingairuten. Eta gero, hortik, Araban egiten da herri artekoa ditzen dena. Lau talderen artean egiten da nola txapelketa bat. Batez ere hasi berrientzat. Eta hor, saio batean aurkitu nintzen crossfiteko kide batekin. Eta berak esan zidan, zelan zu hemen, ni joango naiz datorren astean harria probatzera. Eta nizan nion, pues zurekin joango naiz. Hala, por qué no? Eta joan ginen Aranaldera. Ze Aranalden entrenatzen dugu probatzera. Eta bueno, izan zen, show bat. Ikaragarria. Ke guai. A ber, nik kontatu behar dut anekdota bat. Kontatu, bostatzen zezkita anekdota. Ez dakitzu gogoratuko zaren, baino aurten, zuatzan. Noski gogoratzen dudala. Arako ondartzan. Pasan dituen egun batzuk, olako retiro espiritual batean, apur bat arraroa, adolescenten artean, cosas, ez? Eta, hori, gazteekin, udaleku baten, gazteekin ez dakitzer, eta, egoten da erakusketa bat, ze, badaude gazte batzuk euskaldunak direnak, baino gehiengoak estatuko beste lurralde batzutatik datoz. Orduan. Batzuk oso argi. Oso. Podíamos hablar de eso. Materiala ere badago. Eta beste urte batzuetan, beti, etorri izan dira, erakusketa ere izan da horri bastante maskulinizatua, ez? Eta orduan, derrepente, ikusi zindudan hor, harria altzatzen, esan behar da. Gaira, outfita, lo más. Eta, ni nengoen hor, en plan, kukutza, egia esan oso lo gutxi eginda ezakiz, eta orduan, derrepente, como feminismoak, olako sororidadiak euskalduntasuna dena sartu zitzaian gorputzean eta malko batzuk jauzitu zitzaizkean eta ni en plan ama emozionatuta eta aldi berean en plan ama, que cringe eta gero okerrena da nire lankideekin eta konpartitu nuen eta lagun bati perriñan pasatzen Hostia. Eta oso esto polita itzen zaigu. Joder, pues hori, nik benetan gero komentatu nuela nire lagunekin eta esan nien, hostia, gaur egon dut, niretzat bereziena izan den erakostaldia. Joan naiz itxasontzian. Erakustaldi batera, joan naiz itxasontzi baten. Ea nork esan dezakin hori, Euskal Herritik barrena. Ara, bate. Nini joan hor txalupa horretan. Horrela, pentsatzen egin behar nuela, ez dakizema pertsonen aurrean, gazteren aurrean, erakustaldi bat, eta esaten ze puntutan nire bizitza bukatu du honetan, kontatzen didazu hau, duela urtebete, esango nahizuna ber. Nik negarra egin nuen. Bereziki polita izan zen orduan, ez? Bai, niretzat, eta gainera, ez dakit, estatu osoko jendea egotea ere, agian hemengoak noizbait ikusi dute, fijo. Agian ez zuzenean, baino badaukate horren berri. Eta orduan, estatu osoko jendea egotea, gazteak egotea, izan zen, mundu guztia hor txaloka, eta gero haiek probatu zutenean ere, batzuk, ja zeuden hor, esaten, déjame probar otra vez, que me siento fuerte, ez dakiz.
Eta neska batzuk esan zidaten ere, a ber, saka bola, eta ni ez dakit eman zidan nola arrotasun bat eta esatea, neska hau bintzate ere, ez dakit, beste, gainera, orokorrean neskak, zigoazten denak oso, beldurra daukat, eske, gainera batzuk, izugarrizkoa txaskal batzuekin, eta probatu zuten baita ere, eta ez dakit, esan zen oso... Primerakoa. Bai, hori, gu emozionatu ginen, eta egia da, puntu bat zaukala unkigarria, baina ni de repente, kanpotik ikusita, gazte hauek ez ikusteko gainera, en plan, ama. Agian izan zen logutxe egitea ere. Baina, benetan emozionantea izan zen. Emozionatzen zara, bai. Arabako harria. Ketilla. Eta, kontatuko diguzu pixkat edo nondik datorren harriak jasotzeko hori, kultura edo, ez? Zakit. Orokorrean dinozu. Bai, nahi duzuna kontatu. A ber, kontua da, herrikirola datorrela, gainera ni, honetaz hitz egiten, beti hitz egiten dut, gure entrenatzaileak dira oso bereziak, oso pertsona bereziak, bai, harri jasotzen entrenatzaile, eta bai, Kerman, txengairuten entrenatzaile duena. Eta biekin izan ditut oso ilkarrizketa transcendentalak. Eta honetaz asko hitz egin dugu, ez? Eta, azken finean herrikiroak datoz lanatik. Hau da, harri jasotzea kanterako lanetik, harriak mugitzetik, txingairute, txinga justok badatoz edo pare bat jatorri dut, ez? Alde batetik esne katilloiek eramateaz, eta gero beste bat baita ere, suposatzen da, errotak mugitzeko erabiltzen zituztela horrelako burdin zatiak, eta orduan, horiek leku batetik bestera eramatetik. Baina, dana da lana, ez? Azken, 18 modalitateak datoz lanetatik, eta postutik. Eta gainera bada, euskal identitate horrekin oso lotura handia daukana, ez? Alde batetik lurrarekin oso lotuta, eta bestetik apustua eta leia. Eta hori horrelakoa da, osea, euskal gizartea beti izan da oso lehiakorra, hori, ea nor den nor baino gehiago, eta azken finean, hau badatorez, baserri batek esaten zuen, nik altzatuko dut harri bizutzuena, edo nik altzatuko dut hainbeste aldiz harri hau, eta zu gutxiago, eta hortik, ez? Baina egia da, lana baserritan beti mundu guztiak egin duela. Aitak, amak, seme-alabek, aiton-amonek, denek. Kontua da gero hori, kirol bihurtzen hasi zenean, beste esparro batzuetan bezala, plazara ateratzen zena, edo bere lana erakustea, eta hori, arrotasun hori eramaten zuena, edo goraipamen hori bazela gizona. Eta gizona, duela, ez dakit, arte ondo izan zen uste dute harri jasotzaile lehenetariko bat, edo plazetara atera zen lehenetariko bat, eta hori, duela 100 urte edo, hasi ziren plazera, hau pixkate buruzari nahi zen, baina duela urte asko eta asko atera ziren gizona plazera, eta emakumeak duela oso gutxi. Bai, orduan, lana beti egin dute guztiek, baina emakumea esparru horretan duela gutxi arte etzeukan horrelako aipamenik edo, eta oraindik ere ikusten da batez ere esparru batzuetan ezberdintasuna. Eta ez dakit, pixkat hori. Gero sartuko gara hor baitugu ere bateria batzuk, baina eta lehiakortasun hori, Karolen, bazien apustuak eta ez dakizen bat, gaur egun ere horren erentzia jaso duzue hortan egoten zaeten horiek, esan nahi dut. Bai, notatzen da? Bai. Rotundamente sí. Osea, bai, eta gainera... Hori da, gainera, ni konturatu naiz herrikirolean, uste nuena baino askoz ere lehiakorragoa naizela. Osea, nik horrekin ere barnelanketa bat egin dut, ikusi dut, osea, ze puntutaraino eragin diazazuken, hori, lehiakortasun horrek, ez, eta jakitea, eta batez ere irabasteko aukera daukasunean, zelako pisua daukasun. Eta gero ere, kideen artean sortu daitekeen lehia ere. Osea, askotan entrenatzen duzu pertsona batzuekin ere, zure arerioak direnak. Orduan, claro, lagunak zarete, baino gero plazan arerioak. Eta alde horretatik nik behintzat pertsonalki oso ondo eraman dut, hau da, nire lagunak eta nire lagun minak direnak arerio bezala izan ditut, galdu dut haien kontra, irabazi dut haien kontra, eta gure harremanean ez da ezer aldatu. Batez ere nik uste hitz egin dugulako horren inguruan, baina bai ikusten dudala orokorrean nesken artean eta mutinen artean ezberdina dela lehia. Edo batez ere zelan ikusten den kanpotik lehia hori. Nik usten dut nesken artean, hori,
laguntasun handiagoa dagoela, ez dakit agian baden duela gutxiagotik gaudelako hemen edo, baino ezakit ezberdina da. Eta gero hau komentatu dugu eta batzutan sentitzen dugu kanpotik ere gizonak direla benetan lehiatzera datozenak eta emakumeak datoz ondo pasatzera. Sorpresa. Askotan ez da horrela, baino sentsazio hori badago. Eta nola kudeatzen duzu hori edo, osea, ez dakit, nola, bat, bueno, esan duzu, zuen artean hitz egiten duzuela horren inguruan, baina gero ere sentitze hori, probablemente ez dela bakarrik sentitzen duzuela, evidentemente. Bada. Bueno. Nola kudeatzen duzu edo, ez dakit, zuen artean, ez? A ber, niri pertsonalki asko lagundu dit, hori, lehen aipatu dudana, hitz egitea bai nire entrenatzaileekin eta bai nire kideekin. Eta batzutan, ailegatzera puntu batera non estanda egiten duzun. Osa, nik gogoratzen dut, Euskadiko txapelketan txingairuten, beti irabazten du emakume berdinek, eske benetan badela beste mundu bateko emakume bat, osea, ikaragarria. Hau da, mundu guztia ibiltzen da, imaginatu, 40 aldetik, pues behiera, 80. Wow. Eta justo, bapaten atera zen deialdia eta bere izena etzegoen. Orduan, niri hor sartu zitzaidan urduritasun bat, bera ez egotea, esan nahi zuen besteok aukera geneukala irabazteko. Eta, klaro, pues niri hor sartu zitzaidan horrelako nire barnearekin autoexigentzia bat eta entrenamendu batean ikusita enintzela llegatzen nahi nuen markara, goratzen dut, eta nire lagunek goratuko du, nire kidek, bota nuela horrelako oiuka bat, esan, oza, ni neu ere, esan nuela, ostia, zara, segertatu zaizu. Oza, joan zaizu pintzaia. Baina, puntua horretara llegatzeak ere, oza, horrek esan zidan, erakutsi za, venga, jazta, onaino. Oza, aldatu behar dut nire, ez dakit, nire joera, ze bestela, ez dut disfrutatuko honetaz, eta nik disfrutatu behar dut egiten dudanaz, eta batez ere, kirolaz disfrutatu behar dut bestela, badakit jai daukadala. Orduan, batzutan da hitz egitea, eta beste batzutan da ailegatzea, pues hori, edalontzea urez bete behar da. Eta nik uste hori bakoitzaren araberakoa dela. Beste batzuk agian hitz egite dute gehiago haien barrenarekin, nik egiten dut ere, baina nik hitz egin behar dut. Atera behar dut hori. Claro. Ze interesgarria, bai. Batzutan ere, osea, muga horiek ere, pues, ez dakit. Osea, beharrezkoak direla, osea, eta totalmente ados que el vaso se tiene que... Ez, batzutan... Bai, osea, ez dakigunean muga hori jartzen, pasatu behar da zerbait, klik bat egiteko, niri pasatu zait, eta bereziki kirolarekin, badago momentu bat, batzutan ez ditugula ikusten egiten ari garen, ez? Edo movida horiek, edo... No sé, a mi... Ja. Osea, kompetizioan denean, Claro. Osea, zuzenean. Bai. Bai. Ni ez laiz lehiatu. Ja, eske, gainera ni, orain arte, hau da, errekiloetan sartu arte, inoiz enaiz egon horrelako, bale, saskibaloian bai lehiatu dudala, eta baino inoiz ez da izan, sentitu duzula zure gain dagoela inbeste, edo, karo, hemen, bada zerbait, ja zuzenean, goi mailako, uste dut, erdi mailako kirol bezala hartzen dela, baina, ja zaudela, Euskadi mailan lehiatzen, eta bapatean zure burua hor ikustea, esaten duzuna, ostras, zaila da, eta nik uste lehiakortasun hori inoiz ez dela guztiz sanoa, eta hori hartu behar da. Osa, lehiakortasun hori niretzat ez da osasuntzua, orduan hori kudeatzea, zaila da, komplexua da. Claro, zenbat denbora dara maso entrenatzen? A ber, egia esan oso gutxi. Duela... A ber, gainera guri esaten digute, zema dara mazue harri jasotzen, eta egu, bueno, ja urte terdi ez dakize, baina, klaro, ez da berdina gu eramatea urte terdi, edo beste eskola batzuetan hasten direnak urte terdi eramatea. Guaz eginenean, etxegoen ez da harri bakar bat guretzako. Hori galdetu nahi genizun, bai, kontatu. Bale, kontua da, hemen ez daude emakumezkoen edo gizonezkoen harria. Kontua da, txapelketetan, segun ze txapelketa, harri batzuk daudela edo beste batzuk. Eta emakumezkoetan adibidez, aurten izan dela, lehenengo aldia Araban egiten dela harri jasotze txapelketa, emakumezkoetan, lehenengo aldia, 2024an. Erabili ditugu 3 harri, zilindroa, kubikoa eta bola. Eta hirurak 72,5 kilokoak. Orduan, gu sartu ginenean harritokira, harririk txikiena 75koa zen.
Orduan, claro, gu basi ginen teiatutik. Osea, oso horri haundiarekin ezin genuen horrekin, zu lehen da bizi teknika lantzeko, hau da, edonor joaten bada, famatuak diren eskola hoietara, lehen da biziko harria jarriko diotena probatzeko izango da 50-marrekoa. Behintzat, naiz eta zu indarra handia baldin baduzu, altxatuko duzu edozin modutan, baina behintzat aukera daukazu ikusteko teknika eta gu berriz izan zen 75-ekoarekin. Hortik hilabete batera edo ekarri zuten 63ko zilindroa. Baina 3 harri izan dugun arte pasa dira hilabeteak. Orduan, berez, lehenengo harria aukitu nuenetik, urte eta erdi. Baina hori, 3 harriak geneuzkenetik, pues ez dakit. Baina hori, ez dela hemen ere gutxituaren kontua sartzen da, ez? Ez da berdina astea toki batean entrenatzen edo beste baten. Bai, baliabide batzuekin edo beste batzuekin edo... Hori da. Tardoan guaz eginen beste puntu batetik. Claro. Eta orain teknikarekin eta asaltzen ari zarela, askotan, elkarrizketetan eta horre saltzeatzen ibili garenean ikusi dugu garrantzitsua dela harria polit altxatzea. Bai. Orduan, egia da, txaleko maravilloso hoiekin, pues nire ustez oso politza bete. Baino, Luzko Manolo, de repente. Baino diot. Lukina, nire ustez, 10-rekoa. Baino, nola da harria altxatzea estetikoki hortan. Lukina utziko dugu, egingo dugu inpaz baz, eta gerorako utziko dugu, horrek ere ez lastrai. Konda, polita altzatzea da, batez ere, 63ko harri bat, behin, nik uste indar minimo bat baldin baduzu, altzatuko duzula. Behin. Baina, klaro, eske hori edozin modutan altzatzea, hori ez da harri jasotzaile izate, eta gu askotan hitz egiten dugu harri jasotzaile izateaz. Guri ere idutzen zaigu oso modan jartzen ari den zerbait da. Azken aldean indarreko kirola, crossfitarekin, Aerox orain bestea. Beste marka bat. Bueno, gauza da, ez? Pertsona non grata asko. Bueno, barkat. Baina modan dago ez? Eta gainera hori, crossfiten honen hasi dira sartzen horrelako gauzak, ez? Baina eske horri ezin diozu harri jasotze deitu. Harri jasotzeak badauka historia bat, badautor zera batetik eta ulertu behar dugu plazara ezin zarela edozen modutan atera. Zu plazara atera behar zara egitera zerbait, zu ikusten dagoen inork edo ia inork ezin duen egin. Claro, da erakustaldi bat. Claro, da erakustaldiat, eta hori izenak esaten duen moduan, zuk zoaz zerbait erakustera, ez? Orduan, ezin duzu edozein gauza erakutsi. Eta ez dakit, orain ikusten dira gauza batzuk, pues esaten dudana, joder, eske atera daiteke publikoko edonor, eta zu baino beto egin hori. Orduan, zezentzu dauka horrek. Guretzat ere, kentzen, eske asko hitz egiten dugu honetaz, eta aserratzen gara asko. Azken finean, kentzen diozu daukan garrantzia, kirola hau ez da edozen modutan egitea. Bada zerbait, hori lehen, eta orain ere, kirola modernizatzen ere, gauza guztiak bezala, evoluzionatzen du, eta aldatzen da. Baina, klaro, edozeinek, eske eta hau horrelakoa da, edozeinek ezin du harri altxatu. Dilo, bai. Ni ere, ezingo nuke orain olimpiadetara joan gimnasia ritmokoa egitera, ez dauka gorputza hori egiteko. Ez. Orduan ere, edozeinek ezin du lehiatu harri jasotzean, edo norek ezin du erakustaldi bat egin. Entrenatu, bai. Erakustaldi bat egin edo batez ere lehiaketa batera joan? Agian ez. Eta hori nik uste onartu behar dugun gauza bat da, eta claro, nik ulertze dut ere mundu guztiak izan nahi duela aukera parte hartzeko lehiaketetan, baina eske kirola bere horretan ez da inklusiboa. Lehiakortasuna dagoenean tartean, hori ez dako inklusiboa. Eta nahi baldin badugu kirola inklusibo bihurtu, agian eman behar diogu buelta bat gure lehiatzeko erari. Lehiatzen den bitartean, hori ez da mundu guztiarentzat. Eta orduan, agian harria, beste kirol asko bezala, ez da mundu guztiarentzat. Eta orduan, ez dakiz momentura zergatik ailegatura izan onaino, baino hori. Gustatzen zaigu, vamos a criticar. Baina, arrazoi guztia daukazu, aurreko gunean Bilbora joan nintzen, eta crossfit lehiaketa bat omen zegoen. Bai, nigo nintzen. Pues Bilbosoa zegoen petatuta. Bai. De peña haciendo dominadas y cosas, eta
momentu batean, esan, ¿en qué nos estamos convirtiendo? O sea, eukinuen pertzepzio bat de... Bai, Guggenheim. Bai, hor, zeuden zati batean, gero miribilan ere, zeuden petatu, eta jendeana traje berdinarekin. El mismo tipo de mochila. Que dije, yo esto tengo que investigar, pero un looking militar, con chapas y cosas, iruditu zitzen, como oso desagradablea, eukitza espazio ere publiko batean, horrelako erakustaldi bat, porque no me aporta nada. O sea, niri, uste dut, ez, lotzen dudala igual gehiago, herri kirolen atzetik ere badago, ez, lehen esan duzu bezala, traizioa, dago lanen, ez, lana zena bihurtu zen lehia, bla, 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 oza, historia badauka. Naturarekin zer ikusi badauka, de repente, mamotreto bat ikuste horrela luzea. Tenías que verlo, Igual, 50 pertsona jarraian, a pecho descubierto, sudau. Qué ordinariez, benetan. O sea, eta se veía gente de... Bai, gainera egiten dutela batzuk. Bai, horrela, digo, se le va a romper algo. Eta iruditu zitzen, como, bai, un puntito claro, de... Claro, es que nik uste mugimendu batzuk, edo ez dakizalan deitu, bihurtu nahi dutela herri kirola horrelako crossfit batean. Eta, claro, herri kirolak ez dauka crossfita daukan, crossfita estimuluz beteta dago. Eta orduan oso komertziala da. Joder. Eta herri kirola komertziala bihurtzeko, azkenean hemen gizarte honetan, badirudi gauza guztia atera barzaiela etekin ekonomiko bat, pues agian herri kirolekin ezin da hori egin, beti izango da minorizatu. Osa, zaintzen badugu kirola bere horretan, nik uste beti izango dela minorizatua. Ze, hori, crossfitak alegintzen dizu, hainbat modalitatez berdin egitea, pues, alterofilia, atletismo, gimnastikoak, ez dakize orduan, etzara aspertzen. Baina herri kirola da, behin eta berriro berdin egitea. Eta behin eta berriro ezin duzu egunero berdin entrenatu. Orduan, herri kirolan izan behar duzu mentalitate bat oso gogorra. Ze, azken finean, sufritu behar da gauza berdina momentu ero egiten. Eta, claro, hori komertzializatzeko eman behar diozu beste kutsu bat. Claro. Eta horretarako, pues, ez dakit, orain egiten ari da txapelke bat batzuk pisua jaiztziz, eta baino eske hori ez da txapelketa bat. Osea, herri kirola, herri jasotzea ez da hortik etortzen. Orduan, guri batez ere iruditzen zaigu gauza batzuk zaindu behar direla, ze bestela bihurtuko da, pues hori, el patio de mi casa, eta ez dakit helburua. Bai, el McDonald's de... Bueno, baina, Gasteizen ere badaukagu, kesi Iron Man, ez dakit, osea, holako mobidak ere existitzen direla. Baina eta gero eta modago daude, osea, como kiroloiek de 50 pertsona sartzen dira sala batean, ez dago benetan irakasle bat, ez? Teknika erakusten duena, baizik eta, osea, bat denak berdina egiten, orduan, pues, aparte de tú hacerte daño, porque evidentemente hau pasatzen da como, venga, komertzializatu ezagun hau, si funciona, tira, osea, como... Bai, bueno, osea, nik uste badela ere bizigaren gizartearen parte bat, eta, osea, ez dakit, harri jasotzea, ez dakit nik ere elkarrizketa prestatzen, ere pentsatzen nuen, osea, nire familia landa ere mutik dator, hainbat lan egitetik, eta gauza batzuk oso lotuta, osea, nik pentsatzen nuen, a ber, nire mama ez da harri jasotzaia, aparte, que es una curranta, es que gandean 80 urte egingo ditu. Ahí va. Bueno, hortaz aparte, nahi zenuen esan, dikesin garela. Musu bat. Bueno, hortaz aparte, osea, bueno, hori, pues es que lanak ere, osea, lotuta dagoela lanarekin, kontestu konkretu baten, ba hori, inkluso apostuaren, pues igual gaur egun beste kutsu bat izan detzakela, edo kritika batzuk egin aldizkiogula, baina, bueno, hortik ere bagatozela, baina kontestualizatua dago hemen, eta, bueno, pues eske gaur egun ere galdu dugu, osea hori, nire aiton amonek ez duten kirola egiten, baina eske patatak ateratzen se partian el lomo. Baina eske agian hori zen kirol osasuntsuago bat, Hori da, baina gaur egun, pues eske kirola egiteko, goizeko 7:00 korrika egitera, no seke, osea, diot, bueno, bizi garela mundu baten que no vamos a solucionar. Gu esaten dugu beti, lehengo kirolariak, osea, herri kiroleko kirolariak zirela hobeak, orokorrean, ze euskaten lanak ziren oso gogorrak. Eta orain, klaro,
nik ematen ditut 8 ordu zutik edo eserita. Orduan, zelan egongo naiz, hori kantera batean, edo nekasaria zen pertsona baten sasoi fisikoan, zinezkoa da. Osea, nik bakarrik entrenatzen ditut. Si ez ordu bete egunero. Horrekin bakarrik ez da nahikoa. Lehen beste osasun bat zeukaten. Elikadura ere ezberdina zen. Orain dana da, hori, askoz ere, zelan da, bueno, dana erosten dugula supermerkatuetan, transgenikoa, ez daki zer, eta hori, gauzak aldatzen doaz, gauza batzuk, espero, oberako, eta beste batzuk, ez. Bueno. Bueno, de repente jarri gara hemen, hori. Ja, Bueltatuz. Nik daukat, eta ulertzen dut igual dela guztiaren asketa bat, ez? Baina, altxaratze hortan, harriena, dago resistentzia puntu batetik, gero teknika dago bestetik, indarra ere, nasketa bat da, zuretzat, nola da prozesu hori? Nola bizi duzu? Bale, bueno, ez dakit, kronologia batean edo, hasieran zen, gehiago, nik hasieran lortzen nuen altzatzea indarra dudalako. Baina, orain gehiago ikusten dut, ze garrantzia daukan teknikak eta resistentziak. Gero ere, pixkat, lotura eginez aurretik gomendatzen dugunarekin, kirola hauek ez dira bakarrik Euskal Herrian egiten. Zu baldin bazoaz Eskoziara ere ikosiko dituzu strongman hauek eta strongwoman hauek harriak altzatzen, baina ez da berdina. Hauek egitute gehiago potentzia kontu bat. Hau da, harria behin altzatu edo 5 harri oso pisutsuak direnak, altzatu eta listo. Hemen gehiago da erresistentzia kontu bat. Zelan aguantatu eta sufrimenduarekiko tolerantzia. Nola gustatzen zaigu. Ez da sufritzen jakitea. Ailegatzen da puntu bat, zuk berez ezin duzula gehiago, baina teknika duzunez jarraitu dezakezu hori egiten. Bueno, teknika dutenez, nik oraindik horretan nabil. Baina hori, eta gainera resistentziarena, bada zerbait euskalduntasunarekin oso lotura handia daukala, ez? Da nik uste hor argi ikusten dela. Euskaldunek beti, euskaldunok beti erresistentzia handiak izan ditugulako, ez? Estatura edo dena delakora. Bai, erori eta jeiki eta erori eta Bai, abesti asko daude ere, horren buruan, aurrekoan aipatu geruen baten bat. Baina gaur abestirik ez, esan dizugulen, eta horrela izango da. Eta gero, gauza bat, nik gelditu barriztan ditut bideoak, porque behin baino gehiagotan ikusi zaituztet oinutzik, eta geratu nahi zen plan. Bai. A ber, bai. arrazoiren bat dago hor, euskal identitatearekin zer ikusia dauka. Lurrarekin hartu emana. Ama lurrarekin. Bueno, egia esan bai, klaro. Zuek hemen lortu behar duzu ahalik eta oreka gehien, ez, orduan. Niretzat deserosoa da zapatilletan egotea alde batetik. Ja, altua nahi zenez, beste zentimetro bat izateak, ja ematen dit beste zentimetro bat altzatzeko. Eta gehan txorakeri bat dirudi, baina beste aldiz jaso behar duzunean, horrek eragin dezak. Eta gero beste alde batetik, niretzat oreka mantentzeko errazagoa da oinutzik. Zer gainera zapatian beti mugitzen zaizu pixkat oina eta, baina gero ere, a gusto del consumidor, badaude pertsona batzuk jasotzen dutela zapatilletan, beti izaten dira zapatilla oso lauak direnak, baina orokorrean jendeak oinutzik jasotzen du. Ni beti gatzeardekin, zebestela izardiarekin errezatu egiten naiz, baina eidera didez nire kidea beti bera oinutzik. Gainera batzutan galtzerdi gabe, baina gero saioak zapatillekin. Erabiltzen ditu oso lauak diren zapatillek. Baina bai, horreka mantentzetu bat. Asmatu dugu, egon gara hitz egiten honi buruz. Baina horrek sortzen du askotan hori jendeak esan duela. Nire amak esan zidan bera etzela etorriko nik ustera, bakar Euskadiko txapeteketara etorre zen, eta nik uste nahiko gaizki pasazuela. Karo, hori istripua arrisku bat dago, ez? Bueno. No, zapatilla batzuekin. Ja, bai. Arria jasotzen jartzen zaren momentuan, denaren, nik uste, ezin duzula inoiz pentsatu mina hartuko duzula. Hori pentsatzen baduzu, gertatuko zaizu. Ja, tal cual. Ja. Istripuran bat izan duzu noiz bai? De repente. Ana Rosa. De repente, ni Iker Jimenez. Ez, ni horrela gertatu zaidan arriskutsu nahi izan da, arreak irristatzea eta nire entrenatzaile pasatzea horrela,
te toca. Umetxo bat bezala, ok. Baina, adibidez, Eiderri bai erori zitzaiola harri bat oinean. Wow. Gainera, batzutan gogoratzen dugu, eski izan zen oso anekdotikoa dena. Osa, lehenengo erori zitzaiola atzera, eta gero bestea oinera, eta gaina esan ziten, bueno, geldituko zara ez, eta bera, ez, jarraitu behar dut. Bai, Remontada. saioari ere behin erori zitzaion harri bat, baina, bueno, saioak apurtu zuen eskua ere. Wow. Horra, kuboari justo hemen eman zion, ez daki justo puntu batean, eta eskua apurtu zuen. Eskua? Bai. Bai. Ez nekien eskua. Baina Hombre, behar niri dituzu ez. toko madera ez aita ezer gertatu, momentuz. Bueno, hemendik ere. Eta espero ezer gertatu. Posten gaitu. Horrek Nire ere. Dena delako agaitik. horrela jarraitzea. Eta ipatu dituzu zure kideak, Saioa eta Eider. Aitzindariren bat daukazue, referenderen bat? Begira, justo duela paste batzuk gure entrenatzea galdetu zigonean nortzuk ziren gure referenteak edo. Eta egia zan, bakoitzak bereak ditu. Niri asko gustatzen zait Karmele Gizasola, asko gustatzen zaidelako. Zelan ateratzen den plazara edo, eta gero ere zelan hitz egiten duen, ez dakit. Askotan elkarrizketatu dute, eta bere elkarrizketak entzuten eta ez dakit. Nizien ditzen dut, asko ikasi dudala, edo ikasten dudala bere gandik. Eta gainera azken aldean izan du horrela oso garai kaskarra, mina hartu zuelako bizkarren eta ez dakit. Niretzat erreferente bada. Eta gero ere, badago beste jasotzaile bat oso gaztea dena, baina ez dakit. Lagunak egin gara eta asko gustatzen zait berarekin hitz egitea, Maile Gezalaga da. Eta berere iruditzen zait, 15-16 urte izan da, horrelako maila batean egotea ikaragarria iruditzen zait. Ni adin horrekin, pues, beste gauza batzuetara nengoen. Ez dakit. Orduan, eta gero ere, jasotzeko modua ere, beste batzuetan fijatzen zara. Baina, besteek ere ez dakit, segurazki fijatuko dira besteen jasotzeko modua, nik pertsonalki asko ikasten dut bestei begira. Baina batez ere, aitzindariak ere, gurekin entrenatzen dute, gure aurretik Miren Urkiola, Idoia Etxeberria, eta, Mari Jose Sardón, gutxi batzuk egon dira. Eta pertsonalki ez ditut ezagutzen, eta niri norbait pertsonalki ezagutzeak horrek ematen dit, nola erreferente kutsu hori, entzun behar diot pertsonari hitz egiten. Bestela, arraro egiten zait. Iruditzen zait ente bat jarraitzen dudala. Total, tipo poster. Bai. Holograma bat. Jonas Brothers, haze, Bai. Bai. Vale. Bueno, eta horrela aipatzeko, aipatu ditugu Saioa, Eider, entrenatzen duzue, Aranalden, ez da? Bai. Eta zuen kluba da Arabako Harria. Ez dakit, zerbait kontatu nahi diozun jendeari, honi buruz. Bai. Momento promo, kontatu. baten batek elkarrizketa ikusterakoan ere esaten badu, ostra, emanik probatu nahi du, dena edakoa. Begira, aprobetxatuko dut esateko, ni talde hori egongo ez balitz, hau da, taldea bere kide guztiekin, ez dut uste ona llegatuko nintzenik. Niretzat oso garrantzitsua da ondo pasatzea. Nik ondo pasa behar dut egiten dudanean. Eta entrenatzen pasatzen dugu primeran. Agian justo momentuan harria jasotzen ari zanean pixkat sufritzen duzu, baina gero. Pixkat. Hain rollo ona dago hasieratik eta gainera, ez dakit, baina hemen beti esaten da, errekirolean dagoena, toke bat izan behar duela. Eta, zu sartzen zera toki horretan, noiz beti torri nahi bat. Zuek gonbitea daukazu etortzeko, gainera, ikusi behar duzu harritokia, benetan dela kuadro bat. Baina hor dagoen pertsona oro, dauka tronada bat, ezagutu behar dena. Bakoitza da, guztiz ezberdina, eta gainera, ez dakit, egunekin, enteratzen zara gauza askotaz eta esaten zula, bereziak garen, bai, eta nik uste, Iboni entrenatzaileari esan diot, ezken nik uste gure faktor sorpresa edo gure indargunia dela hori oso berezia garela eta oso ondo eramaten garela. Horrek ematen dizun indarra eta adiskidetasuna niretzat da daukagun onena. Eta hori, nik zor diet aiei, kideei, dana, azken finean nik uste, nik bakarrik egon da, gure entrenatzea egon zen, bera entrenatzen zuenean, bera bakarrik zegoen. Entrenatzen zuen, bakarrik. Eta ni badakit hori niretzat ez duela balio. Nik behar ditut kideak, laguntasun hori, txarto zaudenean norbaitekin hitz egitea, ikustea ere bestea bere momentu txarretan eta
honetan, eta... Eske horrek taldea egiten du. Bai, eta hori bat, ez primeran pasatzen duela, lagun talde berri bat dudala, orduan da, ikaragarria, niretzat izan da, mundu berri bat deskurritzea. Osea, bueno, eske, dana izan da hori, segida bat, ez? Gertakizunen segida bat, baina batez ere kermani berak irekizizkidala ateak errekirolari, osea, sordiot, dana. Osea, orain nire bizitza aldatu da guztiz, osea, daukat zerbait motibatzen hauena pila bat, eta horrek ematen dizu, osea, bizitzari zentzua ematen dio, azkenean. Pues cualquiera dice algo. Casi nada, orain, a ver si esango dugun. Porque, claro, motivazio inguruan... Jartzen magara trascendentalak, ba, bueno. Jartzen otros trascendental momentu batzuetan. Qué guai. Bai. Gero ere, bueno, lehen uste dut off the records izan dela komentatu dugunla hau, zerbait, baino hori bai, ibili garenean ere informazioa bilatzen eta berriak eta ber, bueno, zertan ibili zaren, eta ze altxatu duzun, eta zelan, ez dakiz zer, ba, olako titularrak irakurri ditugu, emakume ausartak. Harri jasotzearekin ausartzen direnak, ez dakiz zer. Bueno, ez dakit, ze pentsatzen duzu horren inguruan? Gustatzen zait. Eskerrik asko gaia bateratzagatik. Bai, a ber. Bastante nabaria da, hori, osea... Bai, a ber, kontua da, claro, hemen komunikabideek orokorrean, eskerrak alean ez dela gertatzen, eta gainera aipatu behar dut, aleako kide batek egin zigula elkarrezketa bat, eta izan dela egin didaten elkarrezketarik onena, momentuz. Beitu. Eta eskerrak eman dizkio. Segero, claro, titular hauek ikusita, gainera lankide batzuekin egon nintzen komentatzen. Osea, aldatu izenak. Hau da, zuk ezenuk jarriko ez dakit. Eske gainera hori, mutil ausart batzuk hitz egiten digute beraien sentimenduen inguruan harria jasotzerakoan. Eske... Ba hori, kontua da, erortzen zarenean clickbaitean eta topikoetan horrelako titularrak ateratzen direla. Eta ez dut uste kasetari horiek egin dutenik asmo txarrarekin. Baina, eta nik uste gero eta gehiago gertatzen dela, deitzen digute, galdetzen dizkigute lau gauza, eta gero beste dana asmatzen dute, ez dira, ez da... Ez dut ardura hartzen, ez da jakiteko norden nort, ze hori ere gertatu da, ez dakit badago argazki bat, bai, badago argazki bat, guri ere pasatzen. Ez bidale seguten, bidale seguten lehendabizi artikulua irakurtzeko, eta esan genien, a ber, izenak altrebez daude, oza, saioa agertzen den argazkian jarri duzu esara deitzen dela. Menu nivelazo. Pues total, suposatzen aldatu zutela, eta gero, batean jartzen du, saioa, harri jasotzaierik gazteena, eta justo da, zaharrena. Eta orduan jarri zioten nire adina. Eta orduan bada nola, ez dakit, hartu 5 minutu ziurtatzeko jarri duzuena ondo dagoela, izenak ondo daudela, eta gero ere, askotan erortzen garela topikoetan, ez ba? Indartzua eta, momentuz, ja ez da inagerikoa, irakurritut beste batzuk, aurrekoan irakurri nuen, sokatiran ibiltzen den beste errekirole bati egin ziotela, eta galdetu ziotela ea txaskalak markotzen zituen. Eta, baina hori zen, orain ez dituzte horrelakoak egiten, baina badira, ez dakit, beste puntu batean daude. Sutilagoa, Sutilagoak hori da. Eske, ni hori irakurtzen, niri etortzen zitzaidan, hau ez dakizurekin hitzain. Niri amorrua. Bai, baina niri ere etortzen zitzaidan, igual, nik noizbaiten, crop top bat edo jartzen duanean, edo bainu jantzi bat, edo dena delakoa, eta, ze ausarta, eta gainera, olako, izango balitzu bezala piropo bat, baina berez horren atzetik dagoen azpi mezua da, hau ez da zure lekua. Eta ausartzen zarelako, zurea ez den esparru batean sartzen, edo zuri ez dagokizuna jantzten, edo zuri ez dagozkizun kirolak edo harriak altxatzen. Eske hori da, niri hori ezait ausarta iruditzen, zergatik hau izan behar da ausarta. Nire ausartagoa iruditzen zait egunero goizeko 5etan altxatzea, ez dakit, eta baina hori badela dena oso clickbait, eta gainera gertatu zen, justo egin zigutela elkarrezketa bat 2 tokitatik aldi berean, eta deitu ziguten oso laguntasunez, eta beste toki honek noiz aterako du elkarrezketa bat, ez ere ez solapatzeko, pues pum, urrengo gunean biak batera. Eta esan zena, tio. Bueno, hemen alean ez da hori pasatzen. Ez que, no,
Peña, ikasi nondik jaso behar duzuen informazioa. Hori da. Eske horrekin. Berriro hasierara vuelta. Bai, Komunikabideak, ez dakiz. No se engañan, no se utilizan. Parezco Iker Jiménez. Desinformación. No sabemos cuántos muertos hay en ese túnel. Ya vale. Ez, baina ya está, argi geratu da mezua, en plan, por favor, no sé. Bai. Jo, begiratu ingurura, es que ez dakit, o sea, están pasando cosas, mugitzen dira gauzak, 2024 garren urtea da, o sea, ez dakit. Bai, emakume, ez dakit, hori, gimnasta bati ez diote hori galdetzen ere, ez? Osea, ja bale ere... Luego se lían las que se lían ere. Jode, que se Asi gaitezke ere, como luze. Baina ez... Ez gara sartuko hortan. Amaitzen joango gara, amaitu baino lehen niri honek ere, galdera hau, argi dago ere, argi jasotzea eta zuk ere aipatu duzu, maskulinizatua izan dela, edo behintzat plazan ikusten genituen horiek, ez? Eta horrez gain, eta gu honekin pozik gaude, ez? Bai. Argi jasotzaile ereduari erreparatuz gero, horrela askotan etortzen zaigu horrela gorputz, potolo handiak, indartsuak, eta, iruditegi horretan, eta derrepente, behitu iruditegia, igual lodiak indartsuak izan gaitezke, daba reflexionar, hori, ez dakit, zenbateraino, iruditegi hori mantentzen da, ez dakit, gorputz pisutsuak behar diren, estoa altxatzeko, Ba, begira. Osea, hau azaltzeko nik uste bakarrik begiratu behar dugula datuak. Ez dakit. Adibidez, duela gutxi, Udane Ostolazak egin zuen marka bat. Udanek, sartuko naiz hemen kiloetan, azaltzeko oso gorputz anitzak egon daitezkela, eta gorputz aniztasun horren barne, mundu guztia izan daitekela argi jasotzaile, hau da. Ez duzula behar gorputz ez oso fibroso bat, ez potoloa, ez argala, osea, gorputzak anitzak dira. Eta kontua da gorputz horrekin zer egiten duzun. Ez dakit, Udanek altza zuen bere pisuaren doblea. 60 kilo pisatu da. Gero, beste argi jasotzaile batzuk agian handiagoak dira baita ere, baina ibiltzen dira, osea, badira super arinak, arrea jasotzerakoan super askarrak, hau da, gorputz txiki bat ez du esan nahi ezin duzunik arria handi bat altzatu, eta gorputz potolo bat ez du esan nahi ez da ere, ezin zarela askarra izan, edo ezin zarela agila izan edo arrea jasotzerakoan. Eta zu joaten bazara txapelketa batera, ikusiko duzun gorputza aniztasuna ikaragarria da. Egia da, adibidez, arria handietan, baina barmentzen dela oso gorputz handiak, eta potoloak, baina eske azken finean pisu hori aguantatzeko, hori behar da, baina eske gure txapelketan, neskon txapelketetan, hasieran pisatzen zara. Eta hor zegoen amalgama bat, eta gero, ikusten baduzu klasifikatorioa, hori ez doa pisuaren arabera. Orduan, eske gorputzak oso anitzak dira. Igual konfunditu gara kiroliz. Eta topikoa da hori izan behar zarela ondia, eta baino, eske ez du zertan. Beitu. Bai. A ber, egia da, pisuak laguntzen duela. Pisua mugitzen du. Baina teknikak ere asko egin behar dugu kamiseta bat esaldi horrekin. Pisua mugitzen dugu. Eske hori da, nik badakit, eta nik sentitu dut niregan, ni hasi nintzenean arri jasotzen, pisatzen nuen gutxiago. Eta pisua hartu dudanean, hor nabaritzen da, errastasuna duzula pisua handiagoa jasotzeko, eta zu ere erosoago zaudela. Pisuak hobeto aguantatzen dizulako. Jasotzen duzun pisua. Orduan, baina hor dagoen aniztasuna, gorputza aniztasuna ikaragarria da. Eta gainera, ni sentitzen, esparru bat oso eroso sentitzen naizela. Hor askotan ahazten zaizkit, nire gorputzarekin dauzkadan, isuak, nik ditut isu. Bai, segero ni joaten naiz praka batzuk erostera, eta etortzen zaizkit isu asko. Bai. Baina hor, egin dezakegu programa bat horren arira ere, bai. Isuak. Isuak eta prakak. Ez, baina, bai. Osea, justo hau ere komentatzen egon gara lehen, gaur lusatzen ari gara, gauza interesgarri asko. Baina, eske gorputzena ere, eta gu lodi bezala,
Claro. Beti ematen du, kirola egin du behar dugula osasuntsu egoteko eta bueno, pues horrekin guztiarekin betetzeko, baina gero beste alde batetik ez gara ongietorriak kirolean, kirola askotan ez da espazio seguru bat edo kirol esparru batzuk behintzat ez dira espazio seguruak, arropa, gure taiako arropa igual topatzeko suerte, eta bar. Eta betidanik, osea, gorputzaniztasuna existitzen da. Eta gorputz desberdinek egin izan dute kirola edo ez, edo mugimendua, osea, no sé, niri ere aurreko egunean pasa zitzaidan, como pertsona bat harritu zen, en plan, sí, malgoa zara, sí, como, eres ágil, ja. y yo. Bai. ¿Y tú? Bai, ez, baina... Orduan, pues... Bai, nik horrekin poliki izten goaz, ez? Bai. Baina, justo gainera, gaur, ekarri nahi nuen ona, ze pasatu zait, aste honetan gainera, lagun batekin joan nintzela igeri egitera. Eta plana azten igeri egin eta espa batera joan. Daudelako batera, leku berdinean, fantasia bada leku hori. Total, ginela, biak pertsonalodiak, pues, en ese caso peludak, evidentemente boyerak, osea, nire amak esango luken bestela del estilo. Guiño. Orduan, pues, sin más, egin genuen dena, super gustora, atera ginen, vamos, en un relajo del copón. Total, que atera behar ginenean, zein modernete altokia, ez genuela topatzen, ateratzeko. Que puede parecer tonto, baina, osea, ez genekien non zegoen, total, que bi gizon topatu genituen bidean, eta bati esan genioen, jo, barkatuak, ez unan dagoen atea, eta, bai, hortik da, super majo, majísimo. Pues jarraitu genuen bidea, no, super majo, bai, egia esan. Eta, de repente, el señor que estaba ahí, esaten digo, kirola ez da zuena, Kirola, así, Sin más. ¿Te lo crees? Bai. Pues bai, claro. Horrela izan zen, osea, izan zen Manolito doing things. Baina, aparte, lodifobia momentu oso drastikoa, porque evidentemente, no sé, no nos estaba diciendo... Ez, eta hor, gero, claro, geratu ginen isilik, izan zen momentua de supervivencia, de decir, esan duena, eta bai nik ere hemendik bota nahi dut mezu hori, ez, de lodiok ere, arnaz egiten dugu, harremanak ditugu, lo egiten dugu, drama gestionatzen ditugu, entxalada jaten ditugu, dutxatzen gara, follatzen dugu, ez dakit, osea, evidentemente, gauzak egiten ditugu, eta bien artean ere kirola egiten dugu, eta joan gaitezke, igeri egitera, ez dakit, espa horretara, no? Bai. Bai. Edo ez dugu egiten, ze batzutan ere igual ez dugu egiten, porque claro, es que honekin topatzeko, pues hija, well. Nik hor violentzia, egia da ez nuela momentu oso violentoa sortu nahi, pero unas ganicas me dieron de darle un guantazo. Lo voy a decir, bai. Ikusten baduzu, baleako podcasta gara ez di. Ez que no, que tonto. Baina, bueno. Aurrean izango gaitu zuen. Baina horra hausnarketa dagoela egiteke. Bai, eskertzen dizut, egingo ditugu. Bai. Egingo ditugu. Bai, baina eskertzen dizut, ekarri duzun hausnarketa hori, oso potentea da. Bai, eta pues hori, gora anistazuna de repente, Gora pisua eta gora araba. Bai, eta gora ria, eta gora lea. Gora. Eta Iker Jimenez kanpora. Eta honekin hori, pues ez, amaiera emango diogu, edo... Bai, ez dakit zerbait daukaztun horrela promozionatzeko, urrengo egon zara Zarautzen, Mungian, Araban ere, ez dugu goratzen non, baina leku pila baten, de repente... Eltzigon. Ole, gora, Arabar Erriosa. Egin bat zuen. Gaur nago, bueno... Eventoren bat... Egia da, oza, txapelketa gehienak direla udan, edo udatartean, baino urrengo gauza dakaguna bada bikoteka txapelketa bat, baino, bueno, lan besterik ez. Ke guai. Eta, bueno... Bai, non izan. Ba, ez dakit, ze hau ere badoa pixkat aurreko gunen ditzen dizute, Juan Marsala ona. Baina. Bai. Bueno, ba, adi sarietara edo... Pues adi... Ni esker. Zuei, izan da, placer bat, zapasaut superondo. Eta gainera, sentitzen dut ere pixkat ustu ditu dela nire barrenak ere. Ba, pues tengara pila bat. Tope.
Gaur horretarako izan da programa. Ja, bai, nik ere asko. Bueno, en fin, Ya de Lulu. está. Eskerrik asko, Sara, eta... Mi esker. hurrengora arte, peña. Agur.